urriak eta bi barikua, eta bueltaka hasi gara, baina ezer ez dauelakoan, egoaizea, jentea bezartzen dala ikusi dugu, itxita arren, baina, zer tope dugu. Ikusten da, oso arrakalatute dauela, egoizien eraginez, baina, kostata eta bigarren pasadan, baina hementxe da beste bat. Ikusten da, hau be, argize, arrakalatute, ize boletu zabez dugu moten. Gaurko eta atzorako iragarte egon gizan eurizek azkenien oso eskazak izan diez, eta lurre busti bez dugu. Eta horren gugunetan aurriko espena ez da oso nahi izan. Aretxonek beti egiten dugu baten bat, temporada amaieran apureta aurreratute dauenean, eta bengoan be zeu zer badeko. Bauze da gaurkoa, gaur dauena, baina azken egunetako egoizie kontan hartute, eta eize euririk ez dauela hain, zen gotzu bat.